Ur erasoa jotzen duenean, lehenengo puntua hona etortzen da ura. Azken finean da ura hemen jasotzeko, Amarako auzoa uraz betetzeko. Hemen instalaziontara hastian behin etortzen geha eta iten duguna repasatu dana instalazio guztiak. Lehendabizi sistema kontrolatu bai eskadan, tailerretik edo gero hemen, bigarren repasoa. Eta lehenengo gauza iten duguna da ikusi bazpare arriskotik atetzeko ze gaza dauden hemen. Ura etortzen da alde hortatik, daukagu goian erreka, Morlanseko erreka deitzen diogu. Orduan, Amarako auzora joan baino lehen, hemen daukagu sistema bat neurtzen dugula beko kolektoreak edo uraren maila. Orduan, ura asko baldin bado beko aldean, kanpoko konpuerta itxi eta ura sartzen dugu barru aldea. Euri erasoak gehatzen denean, orduan berriro iten duguna da ura berriro kolektorea bialdu eta hola poliki-poliki joan dadila bera urume aldea. Instalazioene dauzka 10.000 metro kubiko. Ura atetzeko dauzkagu 3 bombak, 13 kilobatiokoak, eta gero dauzkagu beste 6 ejektoreak bere bombakin eta izatela hau garbitzeko. Jendeak ez daki zer den hemen eta luke pentsatuko baino zer dagoen hemen. Orduan behin ikusita harrituta geratuko da, suposatzen dut interesak jarriko dela uraren munduan.